Gerard eta Silvi dira protagonista nagusiak eta bueno, ba garai honetako bi personaia dira, ez eta bien arteko harremanak nolabait ba arintzatzen du liburua edo historia guztia, ez da, eta batek hartzen dituen erabakiak nola bestearengan eragina daukaten, ez da, eta hasieran esan dudan bezala dena ba ziklo edo ez dakit, ez, realitate mota hau munduari begiratzeko manera honen gaur egun daukagun hau oraindik irauten duena, baina uste dut denok badakiguna ere ba amaitzen ari dela edo bukatzen ari zaiola denbora hori, ez, eta horren aurrean bueno, ba Silvik autu bat egingo du eta autu horrek ondorio batzuk izango ditu bion bizitzen.